Eta zuek hiri handietan bizizartea modu batea, eta hitz egiten duzue patinete elektrikoetaz, eta hitz egiten duzue metroaz, eta oinez joateaz, eta bizikletaz. Baina zuek ezin diguzue hain guri erregaia hainbeste igo, justu iristen garenean lehen ere. Klimaren aldeko mugimendu burges txiki izan daiteken edo, fin, progresia ez hain gaizki bizidan bat. Edo lotzen da klimaren emergentzia horrek gehienak kaltetzen dituen jendeekin. Edo bestela, dago arriskua Trumpen eta Boris Jeltsin bezalako jendearen eskuetan erortzeko.